Ikusten duzue, hau da hau artia, gimnasta ematen dut. Hau da hau, baitu, Xau! Egia esan, hobeto sukaldian. Gure gaurko gonbidatua, gimnasta da, eta gaur egun aktore lanak egiten ditu. Ezagutu nahi dezute? Ba hortxe gelditu, guantxe etorriko bata. Unai, ondo nitxabilek? Joe, fenomeno. Primera. Irin egiat ikusteko zer hain nauken diten. Ba, egira, ez dira molinoak. Molinoak? Azkar, bai. Ai, artista gutza. Claro, bueno, hau, saunek lan asko dakatzean, Lan asko. Bueno, zu gimnasta izan zea, eta guen aktore lanetan naizea, ez da? Horia, duela 2 urte utzi nun gimnasia, eta orain ba aktore lanetan nabil. Eta gainera, guazenen ateako aiz, ez da? Urtzin papela egiten, ez da? Bai, aurten 10. denboraldian urtziren papera egingo dut, eta gogotsu. Irrikitan, ez da? Badakit estrainan li batutan egon zeatela, eta sekulako arrakasta egon dala, ez da? Bai, ja egin ditugu hainbat aurre sinaldi, eta egia da lehenengoa Donostiko zinemaldian ospatutakoa izan zela Kristona. Eta gero ere bai bete zenuten zea belodromua, dana eskizko bizaten, ez da? Belodromaz egon jendez gainezka, jendea oiuka, bueno, pasada. Bueno, Unai Arrieta, placer handi bat hemen izatia, eta hemen txibliko geha kosinatzen, eta guazen nundik noa iblikoan aurtengo denboraldian. Adi lagunak. Bueno, lagunak, eta Unai, zukalden zemuz moldatzeaiz? Bueno, esan behar dira ez dela nire fortea. Nekatxir la mar, bueno, guantxe ikusiko jau. Gauzaek ingo dugula gaur tofuak, eta ikusiko zu tofu fingerrak ingo ditugu, eta ingo ditugu lagungarri pare ba gauza. Ingo duguna da hemen tofua moztu, pusketetan, ingo dugu zukatu, hemen txedakaten traputxuan, zergatikan nahi dugu dakan ur guztiak endu, eta gero ingo ditugu bi saltxa berez ingo ditugu. Bat, saltxa likido bat, hemen dakola soja nedarila, dakau ospina eta ziapia, eta hemen dakau harto irina, gari irina, eta hemen txedakau baratzuri hautza, piperra hautza, hemen dakau ere bai kurrila, eta hemen dakau legamia. Naztuko dugu guztia, eta ingo dugu errebosatu. Nola baina, lehendabizi, zuku likidotikan pasako deu, gero irinetatik pasako deu, berriro zukua pasako deu, berriro irina eta prejitu ingo deu. Hola geratuko zaio kapatxo ehar bat, gero beste saltxetan sartzeko, bale? Hoi izangoa gaurko plateran oinarria, baina esan deun bezala, bi gauzen goitugu lagungarri bezala. Ingo deu tomate beresi bat, laranjana, ingo deu laranjan zuku atea, birrindura ateako joe bai, jarriko deu sukaldatzen, eta bertara botako deu ketxupa, eta ospina. Ingo deu saltza gazigozo bat horrela, bale? Saltza hori irabiliko deu, geho fingersai laguntzeko, eta baita ere ingo deuna da, romesku bat. Eta romeskua prestatzeko, ingo deuna da, lehendabizi barazkiak labian erre, tomatea osoikan, tipulak eta erremolatxak zurituko ditugu laukitxotanin, eta ontzi batean gurinakin laberatu ingo dugu. Esan deten bezala, bai baratzuria eta bai tomate osoikan, tipula eta erremolatxa laukitan da garbituta. Eta gio, labetik ateatzen deunean, ingo dugu, hemen urra dazkau, armendolak, lapikoan tostatuko ditugu, dena elkartuko deu, eta hemen dakau, txorixero piperra mamila, ospina eta olilua, horrekin gatza pixkatekin dana birrinduko deu, eta ingo dugu romesku behar bat, baita ere gure fingersain laguntzeko. Ados? Primeran, ezin hobe. Bueno, hau esan da, lanien hasiko gea. Eta, zu hasiko zea erremolatxoa garbitzen. Baina, erremolatxa tinta asko daka. Orduan, jarriko dituzu, eskularru hauek, eta ingo zuna da, hauesek zuritu, eta gero laukitan ingo deu, labian sartzeko. Eta, tablare bai, nola moria gelditzean, ingo izutena da hemen, bi platertxo jarri, zuritzen desuna, batien usten dezu, eta gero erremolatxa bestia, bale? Venga, zuri gailuare bai, biharko zu, ez da? Venga, zure kontu, txukun, venga, laboratorio emateko gazela, Bai, experimento. Artistaiz. Bueno, eta esan bezala, nik saltxau prestatuko ez lehen da bizikungo geha hause egiten. Ingo deuna da, saltxau martxan jarri, eta ere bai ingotena tofua moztu, eta zukatzen utzi
trapuan. Bueno, eta hau esan da, mingaina eman berdio bai, bale? Noski, ba. Bueno, nolatan sartu zen, bat, gigu ez dala izaten erresagoa zenean sartzia? Hasita aurkeztu zea eta ja hartu izue, o nola izan da historia hau? Jo, begira, lehenengo aldi aurkeztu nintzana izan zen duela 4 urte, eta hor bai iritsi nintzen finalera, eta azkenean ez zen gertatu. atea aurrea. Eta urte hauetan bai aurkeztu naizela eta aurten tokatu da. Ona. Bai. Eta ja pentsatzen zenun ja urtiak aurrea edadia guten naizala, o ze pentsatzen zenun, Bueno, esperantza esaten da, Beti dago, ezta? bai, beti hor dago. Eta gaina hori, deitu zidan Itziar Gomezek, dela, zure zuzendaria, Bai. eta hori poz handiz hartu nuen berria, egia esan, pozik. Bai. Eta, bueno, nola izan zan? Nola izan da rodajiak? Badaki guazenekoak aurrekotan bai hemen ondia, eta udak nahiko gogorrak izaten diala, ezta? Bai, egia esan ordu asko dira, egia da lantaldea oso ona dela, gure artean oso ondo eramaten gea, eta azkenean sortzen da familia moduko bat, ez? Azkenean hain intentsoa den lan egiterakoan, denak oso ondo bertzen gera gure artean, eta oso ondo. Ondo gustora. pasatzen zuen, Bai. egia esan. Eta, Unai, zuk urtziren papela ingo zu, ezta? Bai. Zein da urtzi eta ze topatuko dugu? Zein da urtzi izango da personaje berri bat, ezta? Bai, aurten sartuko den pertsonai berretako bat da, eta urtzik... Esan dezakegu hasiera batean... Gerra emango, ze, Bai, pizkatxo bat. Bai, vale. Gontzalen mutilagun berria da. Vale. Oso pertsonaia laia. Gontxa, lehontan hemen gurekin gaina lehen ortean kosinatzen. Bai. Erlazio interesantea izango da, beraiek dutena. Ondo. Eta, eta ezkutatuta ere gongo da, basakabin. Izkutatuta ibiliko da, Bai. Basakabin, haber ze histori kontatzituen gaur basakabin, hor beti gauza asko gertatzen diata, Bai. Bai, ama, ze hona. Adi egon beharko. Adi. Eta, bertan, berritasun asko topatuko ditugu? Zer... Kontatu aldiana kontau, danez kontau, Claro, indikan ez ditut gauza asko desbelatu, baino bai, erlazio berri asko, egongo dira, sekretu ugari ere, eta misterio... Zatorrak ebai ongo dia, danetik daude bai, hortik dijoa gauza, bai. Ai, ama. Bai, kontuz egon barko dira, basakabiko ikasleak. Oi, ama, ze hona, ze egila esan, zenbat, zirrara eta zenbat, hor umeta, heldu danak lagatzen zue... Urrengo saioan zai, danak engantzatuta, eta danak segertatuko zai, Nire gurasoak joan ziren zinemaldiko aurrestrenaldira. Bai. Eta esan zidaten, gehiago nahiz dutela ikusi. Osea, emozionatuta, zuen harrapatuta, tramarekin. Ze ona. Egia esan... Trama honak izaten dira zeratikan, gio gaina guk helduak, lehenoko trametatik, oaingo trametata, desberdintasun asko daude, telefonuak diala, bestiak diala, gauza diala, eta egia esan, asko ere identifikatuak sentitze gara etxian gertatzen zaigunakin, umeekin, eta orduan, interesgarriak izaten dira oso, bai. Eta, Unai, igual, guazel telesaia egiten duten beste batzuk ohituta gango dira, baina zuk aurten ze sentitu zenun belodroman junda, olako tinglaua montauta ikusten desunean. Izan zen ikaragarria. Osa, iritsi ginen hor, gaina, claro, zinemaldiaren testu inguruan ospatu zen, eta, sentitu ginen izarrak bezala. Osea, belodromera iritsi, jende gainezka, jendea oiuka, eta hor arkeztu ziren pertsonaia berriak. Ziraragarria egia esan. Oso esperientzia polita, bai. Gaina hor dantzatu genuen ere, udako abesti berria, basakoitik mundura, ez dakit, oso espeziala. Ze ona. Bueno, egia esan, bai, olako gauzak emateunez, inor aurrenengo aldia da, baina aurrenengo aldia izan da, bigarrengo aldia eta hirugarrengo aldia izan dare bai, jendea txundituta geldituko, ez da? Hainbeste jendea, atzetik, zenbat jarraitzei edazka zuen, zenbat maite dizuen gaztetxuak eta ezain gaztetxuak, ez da? Bai, beste kideak, Kimetz, Nerea, Mikel eta hauek ere, zeuden ezin zuten sinetxi, gertatzen ari zena. Gero eta gehiago adijo, noaino iritsiko da, ez da? Arrakastatxua dan. Ez que 10 urte. 10 urte eta goraka da une oro. Hombre, hori espero dugu. Une oro, guain bai bentsat eta dakan itxurakin emature hola jarraituko gula. Bai, egia da proiektu polita dela. Azkenean, abestiak, dantza, eta gero ere joratzen diren gaiak uste dut oso interesgarriak direla txikientzat, eta beraien formakuntzarako ere uste dut. Dudi gabe. Hauze izan da, zure lehen da biziko lan aktore bezala lan potolua, edo lehen ostiko lanak inda zeunden aktore bezala, edo... Ni txikitatik egin etan zerkia,
Gero gauza da, baletarekin hasi nintzen 14 urterekin, gero 16ekin gimnasia ritmika, eta orduan ja utzi nuen antzerkia. Eta duela 2 urte utzi nuen gimnasia, esan nuen, venga ja. Bai, txikitatik izan nuen aktorea. Eta orduan beti egin dut, gero ere komunikazioak hasi nuen, eta horrekin lotuta labur metrairen bat ere egin dut, eta horrela. Eta, bueno, baina aurten badirudi ja dena alineatu dela, eta guazen grabatu dut, eta gero ere udaran egon naiz grabatzen Minbera ditzen den pelikula bat, Beñat Uribe Etxebarriaren lehenengo filma, eta oso gustora. Osa, fuerte ekin dio gorduan, ez da? Bai, dakit norain iritsiko den bideo hau, baina ni oso gustora nago, así que bai. Buru belarri jarraitzen bak eta goguakin, ibilbidea raukiko, hori seguru nahi. Eta, bueno, pelikulan, ze papel hartu dut pelikulan? Pelikulan daude 5 protagonista, eta horietako bat naiz. Eta egia da oso kontraste handia izan dela, claro, guazen grabatu ondoren drama pelikula bat txartuta, baten dantza eta saltoka eta musuka eta bestian... Bai, pelikula doa 5 protagonista hauek nola ekiten dioten sufrimenduari, ez? Bakoitzak bere bidak hartzen ditu. Eta oso interesgarria, horrelako pertsona. Eta noiz estrenatuko da pelikula hori, badakizue? Orain daude postprodukzio fasean, daude crowdfunding momentuan, dirua biltzen, postprodukzioan bat egiteko. Así que hori, hor Minbera Film, Instagramen, hor dakate informazio guztia, nahi duenako iratzeko. Eta horra ateako guen, noiz ateako da kaleratu. Nahi dute urrengo urtean. Urrengo urtean ateatzea. Estrenatu, bai, baina hendik poliki. Poliki, onna. Bueno, hemen txe, jarri deuna da, tofua zukatzen, laranja zukua murrizten, giringo dugu pixka murrizten edien da loitzen edien ja, tomatia botako dio, eta hauek aurreatu ditugu, baina gio hau bustiko dugu, eta gio sartuko dugu dana labea, baina lehen da bizi jungo gea erreportai bat ikustea, ados? Eta zehazki jungo gea Tolosara, gukira, eta ikusiko zu 3 saltza erakutzizkigue, veganuak oso aproposak. Ikusiko iretzako oso balekuak. Kaixo Joseba, Tolosan gaude, Miriam naiz eta guki ekogunean aurkitzen geha gaur. Bazkari veganoetan adituak gara, eta gaurkoan 3 saltza vegano sukaldatzen erakutsiko dizuegu. Prestatu behar ditugun 3 saltxak, hauek dira. Bat veganesa bat, azenaiokin, gero pesto saltza, anakardo eta almendrekin, eta mostaza saltza. Mostaza eta konzentrado de manzanarekin. Hau dugu azenaio veganesa. Soja esnea, beste esneak ez dute balio, Zeratik honek proteina dauka eta besteetan ez duko jatuko. Limoi tanta batzuk, gatza, azenario pixka bat, eta listo, oain batitzea. Saltza hauen berezitasun bada oso errexak diala erabiltzeko. Bai entxaladetan, pastan, tostatan, base bezala egiteko, ensaladilla rusa egiteko, eta beste berezitasun bada ondo mantentzen diala oliotan daudelako eginda, veganesa ezik horrek astebete edo iraungo lukela ondo hozgailuan. Pesto saltxarako osagaiak hemen ditugu, almendra berrindua, anakardok, olioa, batxuria, ozpin pixka bat eta rukula. Pastarako erabiltzen da asko saltxa hau eta gero bestela edozein ensaladatako. Ez daukazu zertan murriztu berrikan rezeta bat, gauza bati bakarrikan botatzeko. Baizik eta gustatzen bali mazaizu aurrea eta nahizu nahi bota. Eta hain botako diogu, honea. Hirugarren saltxa, mostaza saltxa da. Hortako erabiliko dugu olioa, ozpina, sagar konzentratua edo sagarzukoak ebai balioko luke. Eta gero mostaza, etxen daukazuten mostaza, bai? Nik hemen potoloa erabiliko dut, baina ez zibili hau erosten, baizik eta etxen daukaguna aprobetxatzen dugu eta listo. Hemen ditugu, sukaldatu ditugun 3 veganesak, zein baino zein goxogoa. Gogoratu, veganesa azenaiokoak hozkailuan gorde behar dela. Bale? Hurrengora arte, eta honegin.
Mirian, ikusi zaitu da nian goatu naiz txorixo vegano mantzenian egun baten hor Tolosan neonian, eta hoen bai zeiru saltza eharrakin ditun, Baina zu esan dezu etzeala oso aditua zukalde, baina tita baten iteko moguak, ez da? Nahiko ondo, bai. Zu adibes guain ze, gurasokin bizizea, nola, bigotekin, lagunekin, nola bizizea? Ez, orain bizi naiz Madrilen. Madrilen bizizea, bizi naiz Naia Sillero, aktorearekin, eta Oskar Sánchez gidoilariarekin. Eta esan behar dut oso ondo tratatzen hautela, bere gira, sukaldean dira... Zentzea, zu harriko izdeuna? Claro, hombre, bai, egia da, biak super ondo sukaldatzen dutela, eta, orduan, ni aprobetsatu iten naiz, no? Bakoitza berea, eta zuk erosketakin, da gero pizka txukundu, kafia prestatu, ni gero garbitu, sukaldea jausten de primeran. Aila, letxe hau dekao, tifo listu bai. Bueno, eta badakite bai, gaina vegetarianoa zehala, ez da? Orduan saltxauek oso ondo torko zaizkizu, ez da? Bai, ni ja... Eta etxian dana veganoa dia, ose? Onola kudeatzen dezu hori? A ber, egia da, besteak ez direla vegetarianoak, baina, azkenean, egiten ditugu bertsioak edo... Bertsioak, eta gero beha nahi badu eso sege johan, paste ditia. Hori da. Bueno, ekin ningo dio, bale? Hau laukitan inbiar dituzu hemen jarri. Jarriko du tomatia jare bai listo. Tomatia, bertan, batzu ja bertan, da esan duna hau laukitan hemen, eta tipulare bai laukitan. Gurina bota, gaza pixkat, eta laberatu ingo du, bale? Ni hemen jungo naiz, gainuntzeko bi saltza prestatzen, eta bai jungo naiz, behituz, frutu lehor hauek gorritzen sartaian. Vale, eta hau esan da, gauza gehiago kontatu berdizkiguzu, ados? Bueno, nola izan zen aurrenengo eguna rodajea junda, zeto patu zenun bertan? Zenbat jende, zenbat histori? Esan behar dut, lehenengo gunean ninegola, flan egin da. Bai, oso hori. Bai, azkenean... lan berri bat da, inoiz ez duen egin olako proiektu handi batez, eta iritsi eta ja prozesutara, ez? Makillaje, jasketa hori. Eta hori, beste mundu berri bat ezagutu nuen, de repente. Bai, gaina... Asistiren grabatzen, Kimetz eta Biok genuen sekuentzia batekin. Bai. Eta, gara, ordakaztu presio bat, denengo aldia, ortegon ere, Aitorrosa, ere zuzenketak ematen, eta orduan, ez dakit. Tentsio askorekin, barruan, presio hori ez, ondo egiteko grina horrekin, baino... Oso, ez dakit, oso... Baina txitxare desente. Justo, bai. Eta, bezu esan dezun bezala, azkenian, lantaldiare ja batzuk koituta daude, ez da lehen dabiziko temporaldia, orduan laguntzei zue, eta dana ondo juntzan, ez da? Bai. Ezatzen dut dana ondo jungo zala. Egia esan, hasieratikan beste lankideak oso ondo portatu zirela gurekin, beraien, ez dakit, laguntza prestatzen ez, azkenean, hori ordu asko dira, eta oso garrantzitsua da beraien laguntza dukitzea. Dugu gabe. Zer da zaien egin zitzaizuna? Abestu, koreografia, aldi berian bestia, gauza asko inberdi aldi berian, ez da? Bai, begira, esango nuke, gauza zaienetakoa, musikalak direla. Azkenean, ordu asko dira, baina ordu asko hietan gauza asko ere egin behar dira. Orduan, musikala egiteko ez daukagu egun osoa, ez da? Orduan, koreografia, dena ondo ikasi, denen artean ondo eduki ere. Eta ikastea elkarrekin jutu esate, o lehen da bizi etxea bialtzizu eta etxean ja praktikak indakun bihartzea, o nola dijo apana? Bueno, ingenitun pare bat entxegu, koreografiena, eta gero bertan, berriro ematen dizkigute koreografiak moldatuak, eta, arean jun, momentu batean ensaiatu, eta, eta ekin. Bai, hori da. Zu dantzari izan da, dantzari izan da, baleten oibilita, azkenian, baleten hor gimnasia ritmika, nazten. Biak egin dituzu esan dezu. Bai, azkenian horrek lagunduko zizun mordo bat ere, bai, ez da? Bai, egia da, urte asko dantzatu dudala, orduan, koreografiak ikasteko momentuan eta hori ez dakatela zailtasuna, ez? Baina, klaro, gero aktore guztiak hor juntatuta eta azkenean presioa hor dago ere. Zer izan da gauzai politena pasa esuna, adibidez, rodatzen egon zean ian? Gauzik politenetakoa izan zen nire azken eguna. Ni bestek baino, aste bat lehenago bukatu nun grabatzen. Eta azkeneko sekuentzia grabatu ondoren, ekipo guztia etorri zen nire ingurura, besarkatzera, gero ere Itziar Gomezek kaktus polit bat oparitu zidan. Eta hor daukat nire logelan jarrita. Eta ezakit... Bizikan dago kaktusa, ez da ondo dago. Bai, kaktusa ondo dago. Ondo dago paria kaktusa, zatik nahiko erresa dia zaitzeko, ez da? Bai. Segun beste landate, okerrago izango zatzen. Baina ez dakit, jendearen maitasuna sentitzea eta enbeste denbora pasatu duzun pertsonaiekin
lagunekin, ba ez dakit, ba arropatuta sentitzea ez, ba oso polita. Eta hor gaine ingo zenituen, hainbeste ordu onda, ia goiz, arratzalde, gau, lagunak ingo zenituen benetako lagunak, ez da? Ez jatikan, olako lantokitatik lagun mordo bat ateatzen dira, ez da? A ber, lan normaletatik ebai, baina hor da, hainbesteko lana ia, esatean bezala, konkizea gutia bezala da, neotezea, goita labordu, eta egun bat bai, eta bestiare bai, ez da? Bai, egia da, guazten amaitu ondoren gero ere planak egiten ditugula, azkenean gero ere urtean zehar egiten dira ere kontzertuak, eta kontzertuetarako ere entxekoak daude, eta ez dakit, esan dudan bezala, familia bat bezala gara. Eta kontuatzeaiz, ze arrakasta etorreko zeiken gaina, jendia nola esautuko iken, zatikan aurrekotan hemen egon dianian bai kimez eta bai beste, eta kio kaletikan da umek nola gaina gotatuko zaizkizun eta bar, horitzen zea, gertatuko zaizuna, edo abertzen datorren, ez dakit zer esan, bai. Egia da nik flipatu egiten detela, beraiekin gatzen ganean, ez dakit, zerbait hartzeko edo, beti etortzen dira, umeak ez doiuk, kimetz, Lorea, edo, bueno, pertsonaien izenak, Lorea, Gontzal. Hombre, illa ez aizu nahi izango, hemendik aurreak azkenengo guna unai izango aizena, hemendik aurrea urtzi izango aizena. Bai, kuriositate bezala, nire pertsonaiaren izena, xera batean unai zen. Bai, Bai, eta azkenean, lio bat denez, unai aktorea, unai pertsonaia, aldatu zuten eta urtzi jarri zuten. Ados. Bai, izango izan gutxienetakoa, bai, izen, benetako izena eta bai aktoreko izena berdina dala. Bai, claro. Eta igualetako meni hori gehiagi, ez da? Ados. Bueno, hemen txegoa, txerrik etxargapitu honek, Salsa gazi gozonek zeitxura hartzen nahi dan, Pinta derraka. Hau utziko dugu pixka gehiago murrizten loditzeko. Hemen hau ere gorritutuko pixka gehiago utziko dugu. Eta oso ondo zarremolatzen. Nik uste, batzutan moitzen dezula labana, Ez da lehen da biziko aldia labana hartzen dezula, Zukaldatzen dut, baina, bueno, ez dut ere olako plater, ez dakit komplikatuak egiten. Zeintzu ditu gire errezeta izarrak adibidez, prestatzen dek gaur, venga. Eurovision dago eta etxea lagunak etorriko dira, edo ikusiko dugu guazeneko lehen da biziko zailua eta prestatzen dek etxean, a ver. Claro, que justo esan ez du Eurovision, dela urteko egunik berezetakoa. Horrek Natalik nire bikotiak lagunak ekartzitu etxea. Eta nahi tokatzen zai prestatzia. Hombre, guk ere kriston festa montatzen dugu etxean. Baina, bai gaudela hitz egiten, guazen estrenatzen delarako, ez dakit, fari berezi bat egitea, edo visionatuak egitea etxetan. Eta orduan, kiko egire errezeta erregin bat, esateken hau beti ondo teatze zaiteko, honekin jendia beti. Jo, gustatuko litzai dake, ez dakit, zerbait asmatzea. Ez du balio rin, Ez du balio horrek, No, egia da, esan dudan bezala, Oskar eta Naiari asko gustatzen zaiela sukaldatzea, orduan beraien esku utziko dut. Ni esan dudan bezala, maia ondo jarri. Ze kafe motan nahi dezue. Claro, hori da. Pizka da paindu maia. Gonbidatu behi ongitorria eman, zerbait nahi dezue, claro. Pikoteo pizka garrita, venga. Ondo zio, begia esan bakoitza berea. Ni pasta, arroza, entxalada eta aurrea. Bueno, hauei, eman dio ikutua, vale? Hemen, hauxe bakarrik gati zaizu botatzia, ingo deuna da bitu gurina, botako ditugu puxketatxo batzuk hortikan, eta hori ere bai esan dugu gatza, gurina eta labea. Haue, bai jua martxan. Venga, gatza botako jautan nahi hola pixka gainetikan, botako dugu gurina, igual hautan hastio botako, baina puxketa batzuk botako isio bai. Baster batian bat, hemen bestia, eta gimnastika eta baleta eta hori dana ja bertan bera utzi dezu, jarraitzen dezu edo... Bai, gimnasia duela 2 urte utzi nuen, azkenean entrenamendu ordu asko dira eta ezin dira, gimnasia egiten banuen, ezingo nuke dantza eta antzerkia egin. Bai, dane ezin dala legile. Ez, baina dantzatzen jarraitzen dut. Jarraitzen dut dantzagarekidea egiten, baleta egiten, azkenean entrenamendu bada. Eta, laga baino lehenuo, ez dakit txapelketeta, o lorpenen bat, o gauza egite zenituen, edo... Bai, azkeneko urtetan, 3 irabazi genuen Espainiako erreginaren txapelketa. Nun inditea hori, nun izan dezu? Guadalajaran, Valentzian, Espainia mailan, eta egiten nuen Neko Lanbearekin, sakonetako
klub sakonetako gimnasta batekin, Vale. Euskal Selekzioan, eta hor egoten ginen bikoteka. Eta oso esperientzia polita. Eta zenekauta bukatu zenun, pena eman dizuguain bertan bera guztia, bueltatuko egunen baten, edo ze? Bai, justo atzo nintzen klub Donostin, oza, ni berez klub Donostiko gimnasta naiz, eta nire bigarren familia da. Claro. Bai, azkenean, guazenen antzera gertatzen dena ez, ordu asko dira, kompetizio asko, entrenamendu asko, eta ez dakit, familia bat sortzen da. Zenbat urte egontzea bertan, gimnasta bezala. Hau sartuko deula bian, erretzea, bale? Venga, Oso ondo. bai, jo, 10 bat urte, bai. Hasi nintzen eskolar mailan, gero federatu ninduten, 21 bat urterekin, eta hor, bai. A tope. Bueno, hemen, esan deun bezala, behitu hau, laranja eta ketxupan saltza hauzi txurakin gelditzen nahi da. Hoi eginda dazkau, ateak oitugu bakizu telebiztean magietu eta erreportaietean ian hori barazik erretateak oitugu, birrinduko deu, eta gero tofua pregitzen hasi berria. Eta bitartean jungo gea beste erreportai bat ikustea, ados? Eta zehazki jungo gea oinatira, bertan egongoa Amaia, eta emango izkigu aholku behar batzuk ikusi duzue, gure estiak saitzeko eta beste hainbat gauza, oain udazkeneko, barazki eta hainbat gauzakin. Guazen bertara. Kaixo berriz be, Joseba. Amaia naiz, Diaz de Monasterio gure nosinaga, dietista nutrizionistia, eta gaur oinatin nere zentrotik ekin otzuet berba. Gripiak eta katarroari aurre egiteko ze janbi du. Udazken eta neguan, ez da? Hori da gure arduria. Hemen ekarri dotzuet, oinarri izango dian gure janetan erabilikun produktuak. Zer janbia dira? Gehien bat kipulak eta porruak. Baina hori baino lehen hau, gurotzu berbaikia pekintxo bat, zentzu dian zailu biharreko gorputzeko atalak. Torrein artian dauz birikak. Injarra jarri bixau birikak zainketan. Zerrekin? Gauza pikantiekin, espeziekin. Oso interesantiak, kaiena, piparrak, kipuliak dakon, pikante txorrek, porruak dakona, oso interesantia da. Ze geixau, hidratazioa, nola azten gara ureztaketan sopak, barazki kremak, saldak, infuzioak oso ondo datoz. Ze geixau, limoia, hau da gure laguntzailea, txorrostatxo bat, zumotxo bat, gehitu, infuzio horreiri, ero urakin ahaztu, faten gara babestuta. Eta gero, defentzandako kolore berdedun produktuak. Horrein artean kibisa, porruak, azelgak, asak, brokolisa, eta betik esaten duna. Egunian 5, fruta eta barazkeri arduria jarri, eta proteina moduan, esaten dozuna, lekale geixo gure plateera sartu. Udazken eguan beste organo bat landu biuna asko da, esteak zaindu biharreko organo bat, eta bertan dau klabe dana. Gaine dau gorputzeko erdixan. Eta astu iten gara, zela ez dauen biztan, ez xaukazoi peiken. Baina hor bizidun batzuk, mikrobiota bizidik dau, eta behar dau elikagai batzuk, biala probiotikoak. Probiotiko horrek lortzen dira janari bitartez, fruta, barazkiak, kefirra, germinauak lortzen dira. Baina askotan behar dugu asko, gure elikadura ez da oso ona, oso estresauta da gauz, eta debilidadea daku puntu horretan. Horretarako, erabiltzen dut gehigarri batzuk, probiotikuak, jadala tratamentu bat. Norberak ikusi bidau, zer bat hartu bidauen, eta zer hartu bidauen, eta segura dauen injarketi. Probiotiko honek dira, esteari begira, baina badauz urdailerako, ero beste debilidade batzuk injarketako. Sortzen dau, ondakin batzuk diala posbiotikuak, eta horrek ekartzen dauena da, bertan, oreka bat. Eta belardi hori, barruan dakun belardi hori dau, fuerte, injartuta, barrera importante batiken dau, eta ez dau izten, sartzen, ez geixotasun, ez infezio, ez ebez. Gauz, fuerte. Horretarako zerbiu, hidratazio asko, egoki jan, lekaliak, frutak, barazki era desberdinetan preparauta, propoleu hartzeko, eta horrein artean estixabe baita ondo dator. Orduan, lagundu belardi horreri fuerte egoten, indartzu egoten, eta horretarako
oinarrizkoa da, zaintzaikia, esteana, birikana, eta gure emozioana. Badakizue, triste gauzenian eta melankoliko gauzenian, birikat ikendia injarbari geratu. Eta hortik, badatoz geixotasunak. Beraz, animo eta kolore asko sartu zuen plateretan. Bueno, baliagarri izan da delakuan gaur emundun gomendioak, gerturatu azokara, in lana hortuan, baratzan, fijau zer datorren, zatekorre pista pila bat emungozku gure platerak zelakoak izan bidean, nola osatu gure platero osasuntxu horrek. Eta badakizuen nun hauen, oinatin, Amaia Nutrizioa, guruzunerako. Eskerrik asko, gero arte agur. Amaia, ze aholku honak ematituzun beti, eta egia esan, teoria bakigu, baino egia esan norbetik esan inbiar digo zeatikan. Gure barruak eta zaitzeko askotan, bai, azalan ematen dugu ez dakize, ikusten deunaen, bai, baina barruko gauzak ez ditugu zaitzen, da hortikan bakaitz asko tortzen dira, ez da? Eta ze ona birika zaitu, gure estek, gure belardia esan dezun bezala, bezarka handi bat, eskerrik asko, eta aurrenare zai hongo gea, zure hitzak entzuteko. Bueno, gurean jarraitu behar dugu. Hemen behar deuna da, hau, murriztu zaigu, pixka gehi utziko hemen batian, lasai, esan deun bezala telebistan magia iteu eta hau hemen 50 minutu egon da labian, eta gaur guaindak hau hemen, ja, erreta. Behar deuna da, bai frutu lehorrak, hemen dakazu ospina, dana jok bota, bale, unai? Txorrota bota. Hemen dakau txorixeruan mamila, oliba, eta behar dezuna da, baratzuri honei mamilatea. Bale, mamilateatzeko, ingozuna da. Erditikan ebaki, betu, hartzeko la, ni bakiko jane bai, betu, ebakitzen deko horrela, venga, ebaki hai, txak, txak, txak. Eta ingokenaek, hola, eta mamilatea, bale? Hori nekin dut, Mamilatea, gio gainontzeko osagaiak bota, dena barroa, eta birringailua. Kontu zeatik, desende genukan da, hau nena izaten da tubo batzutan birrintzia. Etzako kertu asko, bale? Bestela hemen ningu jau jarra trizkantza. Venga, oire kontu, ningoet nasketa lehorra, jarriko eta olioa berotzen, eta prejitzen hasiko naiz tofuak. Bueno, eta aldi berian, erakutsi egun bezala beak, dietak segarrantzitsua dian, zuk asko zaintzeza, bueno, dantzari zinanean zaindu beharko zinan, ez da? Bai, pilo bat, azkenean elikadurak, bueno, baka ez, influenzia handia, nola sentitzen zaren ez, eta egiten duzu lanaren inguruan. Bai, eta gondo sentitzeko, eta indartxu, eta humoretxu, eta danantzako azkenian, ez da? Bai, azkenean... Zerretan zaindu behar zinan gehiena? Bueno, denetarik jatea batez ere. Bai, denetarik jan, tipikoa ez, azukreak eta grasak kontrolatu, ez, eta, bai, gauza osasuntzuak jan. Guain, aktore moduan zaudenian, zaindu behar zuke joa sala eta gotza eta holako gauzak, Bai, batez ere, hautsa, tontakeria badirudien arren oso garrantzitsua da. Azkenean egunero zure, tresna berri bat, ez, bilakatzen da. Lehen nire gorputz guztiarekin egiten nuen lan, elastizitatea, indarra, ez, eta orain, isilik, egote zinan. Claro, isilik, bai. Eta orain, kontraz, hautsa, egunero erabiltzen dut. Eta horretarako, eztia, ez, agargarak eta hola... Ondo inbiar dituz, ez da? Bai, justo, bai. Ondo. Eta, unai, gimnasiara bueltatuz. Horrek arrizun tresna horiek, hori ni marabaletan ikusten dute bai, nola ditzen dira horiek? Bai, horiek mazak dira. Mazak, horiek. Mazak, bale. Eta zenbat tresna motak initezen duen? Danak erabiltzen dituz, badakit hor dago, bola, soka, bestia, asko daude, ez da? Bai, begira dira, soka, pilota, ustaia, mazak, eta xingola. Eta xingola, zinta. Zinta, bale. Ze polita dan zinta hori ikusten da nire. Polita, baino... Ez da bateria reza izan behar hori, ez da? Da, tresna aztaiena. Ni flipatzen da, nola iten ezun zerura gota, zati lau volta eman, eta ia begiak itxita. Tan, ahi bala, letxe. Hor dago, ez? Hor dago entrenamentua. Gaztak errexak erakustea, ez? Ez dela, azkenean errepikapenekin, bai, eguneroko entrenamenduan ez, hor... Zeite zaizu zaio, aktore lanak entrenatzia eta gidoiak ikastia eta hori dana, edo gorputza dantzan jartzia. Desberdina izan behar duziaro, ez da? Bai, azkenean gimnasian gorputzak ez ikasten du da beste memoria mota bat.
Baina, bueno, gidoiak ere beti eduki dut arrastazuna gauztak ikasteko, ez, bai ikastolan eta eta unibertsitatean. Eta, bueno, ez dut zailtasun handirik eduki egia esan. Gero ere egia da, azkenean egunera zauden ez hor tekstuak ikasten, ja ematen du, ez dakit, garunak ja superpodere moduko bat garatzen duela. Eta horren gimnasia ritmika iteko garaian, iteko garaian baleta, gizonezkoak normalean gutxio ikusi ditugu. Gaur egun erresago ikusten dira, ez da? Bai, bueno, egia da ni hasi nintzenean zeudela mutilasko gimnastika ritmikoan, baina, bueno, urtez urte gehiago dira gimnasia... Lagundu honekin oso hartzeko. Bai, oso ondo, eskerrik asko. Gimnasia egiten duten mutilak, bai. Eta, bueno, poliki-poliki. Egia da duela 2020 urtean, Espainiako Federazioak lehenengo aldiz utzi zigun mutiloi taldekako txapelketa ofizial batean parte hartzen. Vale. Eta hori ni gimnasta bezala pentsatzen nuen ezingo nula sekula burutu, ez da? Ez. Eta, bueno, poliki-poliki, ez? Azkenean, datu moduan, Espainia da munduko herrialde bakarra nun mutilok aldugun ofizialki gimnasia ritmikoa egin. Bai. Orduan, ez dago lehiaketa, munduko lehiaketa eta hola, zue bakarri balimakazu ez da? Claro, hori da. Odagor, ez, muga bat. Egia da, azkenean, gimnastika ritmikoan, topean dauden herrialdeak ez, badira, bueno, pentsamolde oso estua duten herrialdeak, ez? Eta orduan saiatzen dira, beste kirol batzuk zabaltzen mutilen artean. Azkenean, gimnastika ritmikoak badu komponente artistiko oso handi bat. Nundia potentina, ni bakit dira Ukrania, Rusiatikan eta hortekan, ez da? Rusiarrak, Ukraniarrak, Bulgarian, eta, bueno, hori, azkenean, beste pentsamolde bat dute herrialde horietan, ez? Eta azkenean, gimnastika ritmikoak badu komponente artistiko oso handi bat, eta hori beti egon da lotuta emakumearekin, ez? Eta orduan, de repente, komponente artistiko hori mutilok edo gizonezkoak edukitzeak, batzuek ez dute onartzen. Eta pena bada. Azkenean kirola da eta ez luke... Dutik gabe. Bai, ez luke inporta behar. Bueno, ikusi zu, Indeuna da. Hartu, likiduan sartu, irina eraman, berriro likidoti pasa, eta berriro irina. Venga, eta hola ititugunean, venga, bagoaz barroa. Ize musua horrekin. Poliki-poliki gaina. Poliki-poliki ezin hobe. Inberdeken adek, hoi dana botaek, hau dana bota, rast. Eta hoi ere baiko jara bat emango. Hau ere guztia do... Hoi guztia, erdila, eta olilloa guztia dena, vale? Dena barroa, bildurri gabe. Hau, harriko iteko jarriko hemen. Harrikoak aurretzai tokatzen itia gaina, Gaur lan nire aiz, Eskerrak. Ondo. Eta oso gogorra da gimnasia ritmiko entrenamentuak eta hor buru belarri gotia, o ze irutze zaizu? Bai, azkenean, gakoa errepikamenean dago ez, eta, egunero 3-4 ordu entrenatzeak ez dizu inorkentzen. Bai, gero ere, asteburuetan, larunbat eta igandetan beti genituen txapelketak. Bai. Ja, eta orduan esentzia lagunak inibili, beti liauta, ez da? Bai, hori da. Azkenean, gauza asko sakrifikatzen dituzu gimnasiaren gatik, baina gero ere nik pentsatzen dut, gauza asko bizitzen dituzula bestek ez dutena egiten, ez? Azkenean. Dana ezin da bizitza hontan dana, aukeratu inberdia gauzak, eta honakin aurrea. Eta bestela aldatu, ez alda, Hori da. Niretzako gimnasia izan da tresna bat, non nire burua ezagutu dut, eta gero ere gaur egun, aktore bezala lan egiten dudanean, ez, errodaje batean dagonean, eta tentsio hori, ez, klaketa ematen duten momentuan, eta zure gorputza prestatzen duzun momentuan. Badakizu, akzion, esatean niretzako da tapizkin gainean egotea bezala. Orduan, ez dakit, niretzako, tresna moduko bat izan da gimnasia. Egia esan, disziplina horiek beti gaztetan iten dianak eta horiek betiako eramaten dia barruan azkenian, ez da? Gaina, ikasi frustrazioak aurre eramaten, ikasi lankidekin lana egiten, ikasi gauza guztiak, eta... Bai, azkenean... Honek txorten apenduko jau. Bai. Bale, lasai, Hau txorten hau, listo, hola. Hori dena, birrindu bildurri gabe, eta esan dizuten bezala.
Mutxurra ikusi noa beira dakasun, hemen, zea, bestela, dana siginduko deuta. Vale, hoi listo, kalenda bizikoak prekituta azkat. Vale, hau listo azkat, ateako ditut, tamani joa beste tandatxo bat ditu. Oliba ere botako diot, ezta? Bai, bota, eta gaina bota dena, pixatuta da bota. Bai, bildurri gabe, dena bota, birrinduko deu, eta baitu ze tofu bereziak inditugun, Ostras. Egarra itxura, ezta? Bueno, eta guain, baleta egiten dezu, ezta? Bai, egiten dut entrenamendu moduan, baina bai, dantzagarik idea batez ere, eta, jazz, baleta, tokatzen dena, bai. Vale. Eta batekin geldituko zinean beste batekin baino lehenuo, ozein guztari zaizu gehiago, edo... Jo. Oida, galdetzia ama oita zein maite dezun gehiago. Bai, más o menos. Egia da, nire egunerakotasunean, dantzagarakidean sentitzen naizela erosoen, baina gero baleta iruditzen zait, bai gorputza eta bai burua, ez dakit, zentratzen dizun disiplina moduko bat. Orduan, bai, momentuan gorputzak eskatzen ditena. Eta hori dana, Madriden zerrekin kudeatzen dezu? Ikasketak jarraitzen dituzu egiten edo? Bai, Madridera joan nintzen antzerki ikastea duela 2 urte, eta hor jarraitzen dut, bai. Zenbat urteko karrera o zenbat urte onberte antzerki ikasten? Egin nuen 2 urteko karrera moduko bat, bai. Eta orain ja nago egiten modulo bezalakoak. Master moduko bat edo. Egia da Madrilen antzerki eskolan asko daudela eta daude oso ondo, daude prestatuak aktorentzako azkenean de repente lan ateratzen zaizu ez, eta egomartzera ez dakit X hilabete klasera joan gabe. Orduan ondo dago. Eta ze egiten dezu online bitartez, o aldezu klasea joan gabe eta gero errekura engantzatu edo? Hori da, asteko kurtsoak edo asteburuko kurtsoak. Bai, hori ondo dago. Bueno, eta ideia da Madriden gelditzea, bueltatuko zea berriro gonea, edo... Ni oso gustora nago Madrilen. Egia da, ni lana dagoen lekura jongo naizela, orduan lana hemen ateratzen bat zait, berriro etorriko baiz, eta Madrilen ateratzen bada, Madrilera. Ala berdik. Mundua holakoa da, orduan. Bai, gustora nago bilekutan, Egia da orain goazeneko kontzertekin, gora eta bera egongo naizela, baina, bai, oraingoz... ikusiko dugu. Ikusiko dugu, oi da. Egia esan, gu izaten du, zen plan dakak, nire planaek etzekatela plana. A ber, bizita noa emateiten da, ondo balimano hor geldituko naiz, eta bestela aldau. Bai, azkenean, ez dakizu inoiz, ni gogoratzen naiz, apirilan nola dituzidatela guaztenetik, eta ez nekan intentzia Donostira itzultzeko, eta begira orain. Hemen abil, bai, eta gustu askokin, ala, biharra, gauzak inberdian niena gustuak inberdia. Eta bestela saiatu aldatzen, hala da. Batez ere gustora egotea, ondo sentitzea bakoitzaren buruarekin, eta jazta. Eta esan dezuna lehen, eta aldatu behar balin badeztu, aldatu eta jazta. Eta aurrea. Bai. Daztatu hori, gatzan puntu hau zenbuzal, gau indeur romesku bat hor, erremulatxakin, koloria garrazik bai. Asko gustatu zait, Hau, ia ez da gauzekin, gero papel bat pasata, listo? Honan dago. Bai, txura. Bueno, bani joan ia onzionen bila, eta hemen ningo deuna da, osa gaitxua jarri. Bueno, eta baina ez dakit, erakutziko jazu nahi turkoen bat, o dantzaldi bat, o zeo erakutziko jazu. Nila erakutzi zutela hemen errezeta iten. Baina ez du, nik erakutziko izut. Egia da pixkat oksidatutan ahora. Baina, bueno, imaginatzen... Ordu neria ez da inbeste notatuko, ez da? Ez, esan izut. Agian etorri zaitezke egun batean Klub Donostira. Bai? Hombre, probatzea, klaseren bat, tengo dugu, ni gaur hemen sukaldean, eta ez du, bueno. Askotan jarraitzen dezu, etortze zenean jotezeak klubea bai edo bai? Bai, azkenean, bai. Asko botatzen dut faltan, ez, gimnasia eta nire entrenatzaileak, nire kideak, eta deten bakoitzean hor nago. Vale, hori utzi ja, itxura garrakata, zeatikan beti saltza romeskoa gaina ez da puretxo bat bezala iten da, hola grumitokin, hola topatzen deu bai frutu lehorra eta kriruskari bezala ditzea, hola dao, ezin hobe, ingo deuna da, hauken du, betu dantzan atea zaigu pizkat, Bai. Bueno, a ver, zein da pasua ikasi behar deten, a ver, komentatu jak, a ver. A ver, hartuko ditut maztak. Vale, katxarro hiekin orduan, ez da? Katxarro no, barkatu ditzagatik, Lasai, tresnak. Tresna. Ingo detena da, hau hemen jarri, eta zuekin jarriko naiz, bale? Oso ondo. Venga, behitu, erremolatxakindako romesku bikaina indegon, Joe. Vale, hau horrela. Lagako deu berde pixka gartzeko, bale? Horrena dantzain, dago berdea jarriko jo. Vale, a ver, manazu. Gogatzen nola ziran egin ditudan molinak, ez da? Izan da ikaragarria. Mira, hasiko gera, lehenengo egiten goikoak.
Hori da. Ukondoa, super garrantzitsua, estriatu egota bestela aurpegian emateko, hori da. Orduan, hemen hori da, poliki, oso ondo. Zemuz, ondo? Ondo. Venga, torain bekoak ingo ditugu. Bekoak. Ostras, vale? bera, nola? Egira behatza, hemen jarriko dugu maztan, eta berak. Eta honekin lagunduko jogu. Ez da beharrezkoa oso estu hartzea, Vale. Piskat Libre solte. on behar du. Bai, hori da, piskat hori da. Orduan orain ja, igoko gera gora, berriro. Gora, gora eta bera. Gora eta bera. Baina eske gora eta bera hori katea dute zaiteke, Claro, hori da. Bueno, ikusiko dugu gaur egun, eta hau geldituko naiz hemen saiatzen, bale? A ber, urrengo saioako ekarriko dut ondo prestatuta. Plazer handi bat. Mi esker. Arrakasta asko eduki dezazuela telesai berriakin, seguru baietz. Eta beste gabe, gumen jarraituko dugu, koxinatzen. Hemen belar puxeta bat, hemen beste bat, eta hemen azkenengoa. Bueno, lagunak, mila esker horre oteatik, eta hiri arrakastan jarraitzen. Garrik asko. Vale? Agur lagunak.